Pasaiako portuan, huts egin ezina. Asteburu untan, bisitariak San Juanean igana ahal izan dira, lehen aldiko zuretan ezagia izan den geroztik. 16. mendeko baleontziaren erreplika, herrian eraiki dutena 10 urtez. Izugarria, aizkeneko detaile arte ikusten da, hori zaindu dutela dena. Garai batean bezala eginez, gaur egunia ikusten ez dira gauzak. Egurrezko itsasontziari mastak ezartzen hasi dira, heldu den urtean nabigatzeko prest izanen da. Gelditzen dena da soka lanak, eta tailerrean mastak bukatzen dianean, honeak jarri eta mastak jarri. San Juan, baina ere Holanda, Portugal, Galizia edo Kroaziatik etorri itsasontziak, Pasaia Itsas Festivalaren 4. edizioaren kari. Albaola elkarteak beste hau sortu du ondare historiko unen balurean ezartzeko. Euskal Herria izan dalako itsastar herri handi bat, baina horren oroimena galduta geneukan guztiz. Eta orduan Itsas Festivalaren helburua da gure itsasiragana aldarrikatzea. Gomiten artean, Saint-Malo hiritik etorri l'Etoile du Roi itsasontziaren erreplika. 18. mendeko 3 mastako ontzi miresgarria, kortsarioek ibiltzen zutena garaian. C'était l'époque où le roi de France avait trouvé que c'était une bonne idée de privatiser la guerre. Donc il donnait ce qu'on appelle une lettre de marque à des corsaires et pas des pirates, qui leur donnait autorisation d'attaquer des bateaux exclusivement ennemis de la couronne. Dira piskat historia markatuten itsasontzi zahar batzuk, beraz zinez atxematut badela interesa horren bisitatzeko eta entzatzeko bekzu uartzea zer bizi izan duten garaian. Gaur egun itsasontzi hau zinemarentzat erabiltzen dute, Le Comte de Monte Cristo filman agertu da adibidez. Pasaiako Itsas Festivalaren hurrengo edizioa 2 urteren buruan itzuliko da.